Zalduteko ikaskomunitatea osatzen dugunok, gure eskola aurkeztu nahi dizuegu. Gurea bizirik dagoen eskola da. Euskalduna. Herritarra. Analitza. Koloretsua. Jasangarria. Bizitzarako laborategia. Umeek hilabete gutxi batzuk dutenetik Jarraipena duena. Inklusiboa. Urteetako esperientzian oinarritua. Ingurumenaren zaintzak arduratzen gaitu. Eta ohitura osasuntsuak bultzatzen ditugu. Baita elkarrenganako errespetua. Berton egindako janaria. Ikasle horien partaieta zuzena. 3 languages in English, euskaraz, en castellano. Teknologia berriak erabiliz. Kirola egiteko aukera zabala. Talde elkarreragileetan oinarritutako metodologia. ikusi, bizi eta ikasi.